Iesten aiaiz, Iru, banitxe gatzetik, iru. Hala, inoiz ez. Pata. Sei, ai ama, basiak. Sei, beste sei jakin etxea. A ber. Hora, bigorrena. Bost oide jokaldia hi. Hemen txenabi, jokinekin partxesen jolasten. Zukaldari jaiz, baina maiko jokoak asko gustatzen eskik, ez da? Bai, nos benka. Partisa gabonetan bakarrik. Gabonetan, gure gabonetan pikearra gaite jau. Eta jate jaun bakoitzian, euro bat jartzea. Oye, gu pasian. Pasian, Jateako, amai pitxa jateakoen. Ados. Eta Indian eta Finlandian jokatzea alda partxizia. Ja, batez. Batez, Lana eta gan. Eta goxatu. Oia. Vale, eta zenbait joko gustatzen eski gehiago? Katan esango nuke da. Katan? Zerrekoi? Joku gogorragoak esango nuke. Pizkat kalkulatuagoak, ez dain... Buruai pixa gehiago eman betzaionak? Zaiagoak. Bueno, gaur, hemen txibiliko gea, ondo pasatzen nola ez, kosinatzen ere bai, eta ere bai, mai jokotaz hitz egiten. Adi lagunak, saio bikaina atorta. Aber jate joten, hogei nahi kontatu. Bost! Kaixo lagunak eta Jokin Urkiano ongi etorri, zer moduz? Asko oso ondo. Oso ondo, aurreko batean izea hamburguesa inuan gutzako, Kariñoekin. Kariñoekin, da parrillako ikutukin, Kontuz. Kontuz, ondo. Bueno, basiki, zukalden ondo ibiltzea izela. Bai. Zena joek, mai jokok o zukaldek? Batekin gatuko baitzan, zerrekin geldituko zeinan? Zukaldeakin. Zukaldeakin? Bai, horiek diruak hartzen du eta mai jokuak ez. Egia esan mai jokua, igual lan bihurtuko bazan, ja ez nahin jostagarri izango igual, ez da? Bai, plazera talana ez doaz. Ez doaz bat askotan ez. Bueno, gaur, elkarrekin, gaur nik ingo deterrezeta, ados? Ik lagunduko jak, ez da? Aldetena. Ados. Bueno, ingo ditugu txitxirio batzuk, txitxirio krema bat, gero foa pixkat, txitxirio kurruzkariak, eta gero lagungarri bezala, arandoi batzuk sagarrakin hor gainen jartzeko, ondo? Itxura honakin. Itxura honakin, ez da? Adi lagunak, saio, bikaina dator. Bueno, lagunak, eta Jokin, garatuko izut pausuz nundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, hemen dazkauna da, beratzen jarritugu txitxiroak atzotikan, xamurrako kateatzeko, beste da, bakizu, buelta eta buelta, gogorra gehoteia, gaina puskatu iteia iteako. Ordu nindeu, uretan jarri beratzen. Ingo deuna da, lapikuan, asanen joa hola zurituta illa osoikan, tipula ere bai lau pusketetan, porrua ere bai, baratzuri lau alere bai, buelta eta buelta emango jau pixkat olioakin, gero sartuko ditugu txitxirioi urak enduko jau, sartuko txitxirioak, ur berria eta martxan jarriko dugu, bale? Hoi izango gaurko plateran oinarria, baina ingo dugu horrekin krematxo bat. Nola ingo dugu? Gero, hartuko ditugu bertako osagaiak, ingo ditugu birrindu eta gurinakin krematu ingo ditugu. Iragatziko dugu fin-fina gelditzeko, eta esan duen bezala hori izango plateran oinarria. Baina, foie gras xerra plantxan pasata jarriko dugu gainean, gero. Eta baita ere txitxirio batzuk hartuko ditugu, ja egozita daudenian, eta hemen dakau oregano pixkat, dakau komino pixkat, baratzuri hautza, piper hautza, ingo ditugu alinatu, gatza ebai botako jau, eta ingo ditugu labian lehortu. Orduan, barruti xamurra geldituko ja eta kanpotik kurruskari. Eta hoire, platerian botako jau lagungarri bezala. Eta gero, esan deun bezala, arandoiak sagarrakin ebai, ingo ditugu arandoi batzuk oliotan salteatu pixkat, sagarra zuritu eta laukitxotan jarri, baita ere salteatu aldi berian, eta baita ere batzuk jarriko ditugu plateran gainean. Ados? Osondo. Osondo? Ezin hobe, martxan jarriko gea. Eta martxan jartzeko, behitu, aurrenengo gauzein behar deuna da txitxirioen eta martxan jarri, lagundu galdiak lau ale jarri, eta baita ere, ingoiakenaek, azenaiua zuritu, eta, hola, bost pusketetan olain, bale? Pixka salteatzeko eta gero nola birrinduin behar deun, ez da okuidekan. Bueno, hau zure kontu, eta ni esaten bezala, ingoeten ere bai, aldiun hauek, bai porrua eta bai tipula, garbitu eta barroa sartu. Bueno, Kobak Art and Cook, ez da? Zukaldari, bueno, bertako zukaldaria zea, ez da? Bai.
Esan zenun bezala, bi lantoki dazkazue, ezta? Bai, bi taberna. Bilak berdin deitzen dira? Bai. Bai, ezta? Nun daude kokatuta? Bata Antiguon dago, Oidek? Jose Maria Sert plazan, Ados? eta bigarrengoa Loiolan dago. Loiolan, bale. Bai, kale nagusian inguruan. Riberasen. Orduan, bilak Donostin daude, ezta? Bai. Bi auzo desberdinetan, eta zesan behar nizun. Zuri tokate zaizu biletan egotia, edo... Ez ni Antiguon bakarrik. Zu antiguo neotezea. Nahikoa dut horrekin. Zein zan aurrenengoa? Bilak batea etorri zian, edo... Antiguokoaren da bizi, Bale. eta ondoren bestia irik zuten. Ados. Zu noizti zaude bertan? Zenbat demora damarazu bertan ja? Ba, duela 3 bat urte. Duela 3 urte. Eta zure ibilbidea, erreportainan esan zenun bezala, leheno esan duen bezala, Finlandian ibilitakoa zea, Indian ere bai. Kontatu ez pixka zuri grina sukaldaritzana noiz hartu zitzaizun? Ba, txikitatik. Txikitatik? Ba, ja, txikitan jolasten nintzen amak, amonak indako delantal batekin, pintzakin, eta jarri izango balitz bezala. Ados. Eta hori pixkanaka, ahora hasi nintzen. Hor ja gogoa sartu zitzaizun, eta gero nola eman zenun lehen dabiziko urratza? Noiz hasi zinan sukaldaritza ikasten edo? Ba, behin, hasieran unibertsitatean hasi nintzen, eta gero, azkenan utzi nun kimikako karrera, Bai. eta sartu nintzen zebankeko grado goi-mailako ziklo batian, Bale. eta hortik horreia, ba, zikloa bukatu, eta Finlandia jo nintzen praktika egitea, eta Osa, sukaldaritzan praktikak Finlandian nintzen ditun? Bai. Bale, celebria ez da? Bai, Kemuzko gustora. sukaldaritza Finlandian? Ba, segun nuke oso sanoa, jate dute jateko. Bai, Osa, ez dute hegoaldeko pasio hori janaria buruz. Denak ondo jateko, diskutatzeko bezik, eta jan, eta jun, normalien. Vale, eta zer da hango jaki tipikoak adibidez? Ba, oreña, bueno, renos, Bai, oreña, bai. Oreña, bai, ba- erreno, bai, oreña da elur oreña, ez da? Oia. Vale. bai, ikusten da, Laponiako Bai, animali bai. hori. Zareke beti dituzte chorizo moduko batzuk, o albondigak, Vale. eta saltza, algunek horrean frutu gorriko saltxekin. Vale, egon naiz, noi da, Laponia alde neon nintzen, eta han zenbat infusio frutu gorrianak Pilo eta bat. hartzen dian, da hori pilo bat, ez da? Bai, Hango bai. edari tipikoa da, ez da? Bai. Eta elur oreñan historia, zaporezi izango, orkatzan antzekoa edo hola? Nik uste, zaldian antzikoa. Zaldian antzekoa, oza, xamurragoa igual, ez da? Xamurragoa, eta da, txekorra nama pixkat gozoagoa. Ah, Eta vale. pixkat gogorragoa. Vale, ba, orduan saldin antzekoa, ez da? Bai. Biorranak eta bezala, ba, ona. Vale, eta zuk hemen iten dezuan ikasi zenun sukaldaritza edo ez hainbeste? Ez oso gutxi. Oso gutxi. Vale, eta Finlandia nun egon zinan zehazki? Jibaskila. ditzen da. Jibaskila, vale. Bai. Ba, ni ere eskala unare, bai, Erasmusen egon zan, eta bertan egon zan, Bai. Jibaskila, Bai, unibertsitate oso... Oso berezi, justu bertan egon zan, bai. Hare, ketzun, esatezun etzula, janari aldetik handa, ba hori, janari askarra eta hola eta desente jatezula, Bai. ez da? Pepino asko, ez dakit zeratik? Bai, Eta gaina denea Espainiako da, oroko herrian. Bai, honmendikan eramaten dute barazki asko? Bai, zeratik duten obsesioa pepinoakin. Bai, Bai, pilo bat. Pilo bat, eta ze entxaladetan, edo era Bai, guztita, edo entxalada enkurti hotzian. dutare, bai, o... Normalean gordina jatuten. Gordinikan, Eta guk hemen beti hamurrezai kentzen. Oi, bai, pepini biek, bai. Hala izatea. Bueno, eta gero Indiara intzen un salto, ez da? Bai. Nola izan zen, nola, zenba demora egon zinan Finlandian? Urte erdi. Finlandian 3 hilabete. 3 hilabete. Bai, praktika Vale. bukatu nitula, eta honea botatu nintzanean. Eta ze ontzinan praktika, jatetxe baten, edo... Hotel batian. Hotel batian? Ba, bai. Vale, eta ondo? Oso ondo, azkenean Vale. hotela beti lan erresa da. Bai, no? Finkatuago da, ordutegi aldetik, eta dana, ez da? Goizetan bufeta eta txaldetan karta. Adotan jakitearen bufetan zertan ginen jartzen jatezana. Txala da. Entxala da? Ba, bai, norko joan, pepino entxalada, gero tomatiakin, letxuga, eta gero egunen arabera, ba, aragia edo arraia. Goizetik ja, Ba, bai. Bai, Izokina erosko jaten zen. Vale. Eta adibidez, jogurrak eta laktikoak eta olako historiak, Baita ere, jogurra ere gozaltzeko, Vale. jogurra fruitu gorrikin, asko jate dute. vale. Eta adibidez, arrautza prejituak eta olako bezala? Normalian ez. Hori ez normalian. Baina, hotelian, karo, hotela kanpotarretu zen. Orduan ere batzogon, ba, beikona, Bai, desayuno kontinental, Oida. orduan behikona eta arrautzak eta babarrunakin eta gauzaekin. Vale, frijolakin da hola. Oida. Ona. Eta berta juntzinean, ze gara izan, zera, han batzutan beti da egunez o beti da Bai. gauez, ez da, ze juntzinean, neguan ala udan? Ba, berez, negua udaberri hasiera. Udaberri hasiera. Bueno, nahiko Bai. ondo harrapatu zen duen orduan. Martxoa ezta? hasieran. Zenbat egun orduzian egunez? Baina, martxoaldea, normalian, goizeko 9-tatik, 5 arte hola. Vale, Ja, argitzen hasten du, gero, ez da gehiago argitzen du. vale. Eta botatu nintzanean, baiatzen,
Jartzo den, gabik ez egon. Osea, egunero Mordoban notatzen zen eguna luzatzen dute zala, ezta? Ba, ja, han beti gaua egiten zanean, azten zan berriro eguna egiten. Ez da iluntzen guztiz, ez ezta? batez. Ba, ni honitzen alderantziz. Ni honitzen gabonetan. Han goi-goian, iparraldian. Eta etzan iten egunez. Osea, eguzkia etzan ateatzen. Osea, itezan argitu eta gero ilundu. 4 ordu argitzen, baina etzan eguzkia ikusi egiten da. Eta berezia, zemuz eramantzen un hori pertsonalki? Noiko ondo. Bai, Bai, ez bate molestatzen. Lagun bate bazukan arazoa logiteko. Bai, Karo, beti, ja, maiatzean, ja beti argia, ba, berak lo asko ezin egiten. Karo. Eta zeite zinean, parrandazko? Ba, gutxi, ez daten ojo, argi atera arte, eta ja ordubetako bueltan ginen. Karo. Parranda. Orduan buelta segituan. Hoi bai. Onda. Bueno, eta hortikan, bueltatu zinean, eta noiz guntzinean Indiara, ja segituan edo noiz izan zen murrango urratzu hori? Ba, maiatzean bueltatu nintzen, holgo nintzen jabete pare bat, bizitza disfrutatzen, eta ja, amal lingusien bateko hotel bat daukan, Bai. eta ja, hotelia, esan zidaten, no? Etorren ez du praktika egitea, digo, pues, zatik ez, emelanik ez dut, jungo naiz, ikastea, eta... Ze musko bizitzan India galdian? Ba, hasieran oso gaizki, Zergatik bezurrek esango, oierik ez dute, osan eta egur tabla bat, Bai. almohadarik gabe, eta benga, horrekin zazulo, beroakin, moskitoekin, Bai, eta oso gaizki, lehenengo aztea oso gaizki. Bai, gori hasi nintzen, ja, lortu nuen hori txiki bat, bueno, koltsoi txiki bat, Bai. almohada bat, eta ja, bizkanaka, Moldatzen juntzinean. bai. Izton aldaketa, ez da, Finlandiako kulturatikan, hemengo eta gero ja Indian, guztiz desberdina jakiak eta dana. kontrakoa. Justo kontrakoa. Bai, Finlandia normalian oso zuzena dia, baina desente hotzak. Vale. Eta, en cambio, Indian, orokorrean denak irikia dia. Claro, Igual, claro. temperaturak, desente... Ba, esaten du hori, ez da, temperaturak asko iteula eta jendia oso irikia, eta hizkuntza aldetikan nola moldatzen zinan? Inglesokin. Ingelesakin ondo. Da, ikasi hon finlandez pixka bat, baina, lau hitz. Vale. Ba, egun hon, Eta gero atxaldeon. Indian hizkuntzakin? Ba, inglesakin ere. Inglesakin Hori bai, ere. endun bateiko hasi. Zen batik Pues, hasi. Zenba demora ontzinan bertan? Urte erdi. Urte erdi. Eta jaki aldetikan, zertan adibidez, bufetan eskizton aldaketa izango zen, Finlandiatikan Bai, Indiara, ez da? Indian karta genuen. Karta? Bai, baina, esango, lujo hotel badan, Ados. baron kanpotar asko daude. Horren naiz eta bertako kurriak ere bazeuden, bazeuden hamburguesa, bazeuden Vale, italiako pastak. Vale, pizka kontinentalare, Hoi bai, da. ez da? Vale. Jendeak Eta zertan, eskatzen- hotela hundila? Hotela, bazengo zen, 10 bat, 14 uste zela. 14 logela? Bai. Vale, osea, hotel Bai, txikitxo bat. Bai, 5 ezarreko hotel bat, dena lujoak, Vale. baina txikitxoa. Ze ikasi zen duen sukaldaritza aldetik, ze haragin mota jatezan, espeziakin asko, ez da? Denak espeziak. Orokorrian, txekorra zututean sagratua dela, Bai. baina kasualmente nik eran neon, iparraldean, Bai. eta horrez. Da, uste, Indiako estatu bakarra, non sagratua ez den. Ados. Eta aruna, ba, txekorra, txerria, eta, nola, hauntza. Bueno, Hauntza, vale. Bai, hauntza ere. Bai, vale. Arkumeare. Arkumia eta hauntza. Da ona. Vale, da ona. Arraiare desete, baina dutena jatute. Bai, Ez dute... Eta dana oso espeziakin, ez da? Oso, arabi garbila itezen nun batutan eskatzen nuenean daola? Ez, Bat, ez dena espeziakin, dena bere dute garam masala, Vale. eta dena jartzi dute horri. Vale. Eta ze oso pikantia da, dana, Esente. Desente. Pero galetzi zu, it's spicy eta a little bit, tío. A little A little bit batez, osea, A lot, desent- a lot. Oida, A lot. desente. Desente. Bueno, hemen txegitxaudek, indeuna da aurrenengo urratza eman, txitxirioa martxa jarri, eta esautzaldek atari gastrolekua. Ez? Ez? Bat ez. Donostin da, ikusiko zuzeleku eharra. Pasatuko naiz. Hemendik aurre jungo aiz. Ni ondan itxok eta leku eharraketa. Guazen bertara. Kaixo Joseba, gorka naiz eta gaur Donostiko Aldezarrean gaude eta atari gastroteka erakutziko dizuegu. Atari gastroteka 2010ean ireki zen, otsailean, eta gastroteka izena hartu zuen lehen taberna izan da Euskal Herrian. Gure eskaintza gehienak dira barrako pintxoak, eta ere momentuan egindako pintxoak eta errazioak ebai. Olagarro oso ona eta txuleta ere ateatzen dugu. Afariak ere eskaintzen ditugu eta 11etan sukaldea iristen denean egiten dugu koktel moduko taberna. Eta iluminazioa eta dena aldatzen dugu ambientea sortzeko. Gure bezeroak gehienak turistak dira, Aldezarrean gaude eta baina ere bertakoak etortzen dira asko. Ezagutu zute gure taberna eta orain sukaldera goazen pintxo bat egitera.
Inigorekin gaude, gure sukaldaria eta pintxoa prestatuko dugu. Arrautza, perretxikoa eta parmentier de foie. Parmentier de foie egiteko patata, esnea eta foie erabiliko dugu, gero dauzkagu perretxikoak, arrautza, eta dekorazioa egiteko urdai azpikoa eta brote batzuk dauzkagu. Parmentier de foie egiteko patata egosia daukagu eta gero beste osagaiekin nahasten dugu. Parmentierra egiteko gurina erabiltzen da, baina guk foie erabiltzen dugu. Hasieratik, arrautza temperatura basuan erabili dugu pintxoak egiteko. Gabean egin dugu 65 graduko temperaturan. Hau da prestatutako parmenterra, eta orain bakarrik falta dana pintxoa montatzea. Pintxo honetan, guarnizioa aldatzen joan izan gera ingrediente desberdinekin. Adibidez, haragia, arraina... Baina orain, parmentier de foie egin ondoren ezin izan dugu aldatu kartatik. Gure bezeroak asko eskatzen dute eta. Hau gure pintxo berezia da, hemen gaude, Donostian Aldezarrean, Atari Gastroteka. Eta etorri aldezuten, nahi dezutenean. Eskerrik asko, agur! Agur! Aupa Gorka, eta aupa Inigo, zei txura platerrok, egila esan ni beti, hiru izarreko, izarra, Michelin izarrak jatetxetan, da beti hor aurrena, kremita bat, gero barazki batzuk, gero beti da arrautzan plater bat. Beti. Gero da arraia eta aragina, baina arrautzana beti txapelduna, Bai. Ez que egila esan arrautzear bata onjo pixkatekin, o trufa pixkatekin, o pure patata pixkata azpin. Ta, ez zigo, hobetuko ikenik, Erresa eta ona. Erresa eta ona, eta hola, temperatura basuan nola gelditzen arrautza, Bai, bigunia. Bigunia, gelatina eharba bezala, eharra. Bueno, horrela jarraitu, eta gu gurean jarraituko dugu. Hemen inbiarri dugu pare bat gauza. Belkizu telebista magia iteula eta 5 minutu hauetan egosi zaizkigu txitxirioak. Hemen inbiar deuna da, txitxirio batzuk atera, geho alinatzeko eta laberatzeko, bale? Hoi alde batetikan. Orduan, emango izut. Hauxe, eta ateako dituzu txitxirio batzuk, eta jarriko dituzu adibidez hementxe, eta gero alinatuko ditugu, eta erabiliko dugu, gatza pixkate bai, eta laberatuko ditugu. Eta beste alde batetik ebaitu, emango izut baita ere, adibidez hauxe, eta ingo zuna dare bai, ura kendu, salda kasu honetan, bale? Salda kenduko jozu, berta botako deu, eta gero ingo deu birrindu. Zergatik botak kenduko jau salda? Ikusten den nahiko lodi da hola, lodituko zaigo. Baina aldezuna kendu, eta gero lodigi balin badao, aldeu salda pixka bota. Baina botat birrintzen badeu, eta ja nahiko likido antzeagatzen bazaigu, gero zaila kentzia salda hori. Gero murrizten jarri bihar dugu, bale? Orduan, hau zure kontu, eta nik ingoetena da, behitu, moli jatatxo hauek eta martxan jarriko ditut, usketetan ingoitugu, eta zagarrare bai garbituko eta. Bueno, eta Indian gelditu geha, Indiatik ibili zinala. Indian ze, kaos handia geho, errepidiak, bestiak, nola moldatu zinan. Motorran ibiltze zinan, kotxen ibiltze zinan, ez, Boñez. Beldurtuta. Beldurtuta, ez da? Bazpare. Semaforik ez dago, no? Aurren ateatzean aurrea, ez da? Beti bili bertza errepide erdian, osea errepide albo batian, bazpare, kontuakin, bestela, akabo. Demora libre asko zenukan, oan beti lanian ongo zinane bai, ez da? Lan asko, aztia, 2 astetik behin, egun bat libre. 2 astetik behin? 2 astetik egun bat libre? Bai, erokorrean hilabetean 2 o 3. 3 egun libre, ai ama, gorra, ez da? Ordu asko? 12 bat, 11, 12. Jope, han lan baldintzak eta ez dira oso... Dena kola bizi dira. Bai, ez da? Gatxizla, amar, eskerrak, hemen hobeto bizigean. Bueno, eta zesan behar nizun. Gero, handikan etorri, eta ja, zuzenian juntzinean kobak hart hankukea, edo intzen nun beste nun baitetik ibili sukaldian, edo zein zenun? Sukalde batutan ibili naiz. Hazen nintzen Bitxorin, Vitoria Fina badoka taberna batu dara. Baten batero itzen ba, ez da zergatzen. Bale, eta gero ibili zinean, hortikan, noiz zintzen nun saltua ja kobakea? Ba, justo 40 hasi zan nien. Ah, bale. Bueno, 40-atik bueltan, bai. Lan gutxi zegoen, eta orduan aldatu nintzen lanez. Pero kalderatu ninduten, bueno. Lanik ez egon laguntzako, lau ginean, eta azkenekoa izan nintzen, lehenengoa sartzen, azkena juten. Aldeatzi, azkena sartzen, aurrena juten, ez da? Azkenak bai. Vale. Eta hortik gaina intzen nun bertara, eta hor zaude ja ordutikan, ez da? Bertako nagusiek, esan ziat, bera, zuretzako lanik ez dago, baina hona batzuk badauka lagun bat, zukaldar bila da bila. Ze ona. Eta emantzi zuen beste aukera bat, ez da? Ba, eta nabil. Vale. Ja, 3 urte. 3 urte zoaz bertan ja orduan. Vale, eta bertan, ze eskaintzen dezue? Erakutzen zuen lenguen hamburguesa harrak eta hola, baina gauza gehiago eskaintzen dituzue bai, ez da? Bai.
astian zehar, eguerditan, badugu eguneko platero bat, eta krema bat. Vale, asko eramaten dagoen gaina hori eguneko platera, ez da? Krema batekin, entxalada zerbait berdia, eta gero... Nola moldatzen dezuezuek, a ber? Maria izaten da, verdura krema bat, gehienetan kalabazana, desiento honak gelditzen da. Eta gero, beste bigarrengo bat, nagusi bat, arroza, o revuelto bat, edo aragia, edo... Tokatzen dena. Hori oso aproposa da, eta gaina Donostinkio eta leku gehiotan ditegu eta nik usten dut batzutan bazkaltzeko eta hemen menu bat jatezu eta azkenean ditezu horrenengo platera, geho bigarrengoa, geho poste eta ateatzezea eta platertxo batekin ateatzezea bikain. Eta krema batekin merkateatzen da gaina, krema pixkat eta... Krema ateatzea platera. Platera ez da zazpi maritzen da, o sortzi. Aragia o arrozan arabera. Bikain. Eta adibidez, gero ja asteburutan eta hamburguesak eta bai une oro ematen dituzue, o gehiago gauetan eta asteburutan? Orokorrean asteburutan, bai ostera eta larumata izaten dira egun obrenak, edo gerrenak, depende nor kartzen duen. Ados. Zelanan esko. Bai, guretzako beltzak eta bestientzako gorrilla, ez da? Hala izatea. Eta bestetan, egueretan, bai, karrillerak ere badaude, sekretua, temperatura bajuan, talako platera badaude. Bikain. Kalamar asko hori bai. Kalamariak bai asko jaten dira. Igande goizian. A tope, no? El akabose izaten da. Ona. Señale ona. Hor dakazu birringailua, eta nabazuan ja birrintzen jun zaite hau, bale? Eta gero ja, bitu, gurinak indadana birrinduko dugu ja. Krematuko dugu, horrela xe, ondo birrindu, eta gero ja berotzen jarriko dugu, ikusteko ja beru-beruan, aberse testura dakan, da hor ikusiko dugu salda gehiago bihardun edo ez, bale? Vale, eta gero, bertan janari tradizionala topatuko dugu orduan? Solomio bakarri du. Solomilua dakazue hola. Eta hamburguesa. Eta hamburguesa. Eta solomilua eta hola, betiko moduan kozinatuta, ez da? Pentsatzen dut, guarnizioen batekin, edo nola jartzen dezu? Brazan egiten dugu, patata eta piperrekin, piper gorriakin. Betiko martxan orduan, arra. Egia esan, ondo da hona iretzeko gauza asko berriak sartu behar, Zertako, nahikoa da erregia. Azpiola, solomillo ehar batek egia esan ez du ez errebia. Hemen garbitzen nahi naizena arandoia dia. Arandoia dia moieja, segaztiek dakaena hemen butxen barruan. Eta dakae haragi bat oso xamurra, oso goxua da. Ikusiko zuen, ez batzui sekula probatu zazue, ez zeate damutuko. Eta pixka dakae hola, izango elitzateke, ez dakit, magretan zapore pixka, baina igual leunagoa, ez da, esango nun, ez da? Hola pixka atan zapore, gaztin zapore, baina ez eizan zaporia bezala, hola, da oso zapore xamurra. Vale, hori, oso, no? Uretan jarriko deu. Zer musik ikusi zu testura? Potoloa da. Potolo xamarra, ez da? Vale. Ingo deuna da iragatzi, bai, bale? Iragazteko, jarriko izutago hemen, nola bakizue txitxirioak azal pixkat eukitzeuen, ere bai porrua bota deude xente handila eta tipula, orduan pixkat, fibra pixkat topatuko gendun, ingo deuna da iragatzi, bale? Iragatzi, txukun honekin, eta emango izun mingaina bat dena ondo aprobetxatzeko, eto lagundu gozut honekin. Hori egarrazoia. Vale, bikain. Eta bertan dakazuena da, bai, ardo eskaintza nahiko zabala, ez da? Bai, badaude herrialde desberdinetako arduak. Vale. Egin aneko este Riesling, o... Vale, Riesling alemanak dira, ez da? Bai. Oso gozuak dira Riesling horiek, Ba, ez bate, ez ardo zale, ardo. Ez, Ez dizu lagundu hortan. Bai, Ba, eta asko saltzen dala. Ba, borratu inberrezu, nik jatetxen bak izuziten nun, bueltan etortzen zian botella berri bat inoiz ez banun topatu, ez banun probatu, barkatu, bai, hola ipurditxo bat lagatze zuenian da, bentsat probatu. Probatu, bueltan etortzen diana, tak, eta esatezu, bai, zerka askotan ez dakazu aukera Riesling bat irikitzeko, o ez dakazu aukera ardo behar bat irikitzeko, baina maietikan etortzen dian, esaten nion zerbitzaria ize, ba, gelditu zaio pixkat, bale, ba, ekarri honea eta kentzen nion. Betu, ingo jauna da, haure bai bota. Ni uste ondo ere emango dula. Bai, bota hori, oso. Kendu dio badazpada, baino kero erabili deu, eta listo. Vale, eta gero, berezia, da art, ere bai, ezta? Da, Cobalt Art and Cook. Eta art horrek nahi du esan, bertan daudela artiakin zerikusia dauden gauzak, ezta? Bai, normalian, kuadro eskintza bat ezaten da, esposizio bat, paretetan jarrita, eta normalean dena gaina salmentan izaten dira. Salmentan daude? Bai. Eta rotazio bat eukitzen du horrek edo... Ba, noiz benka bai. Noiz benka bai. Hiru urtetan, ba, bitan o hirutan ikusitut. Bale, osea urtero aldatzen dira gutxi gora bera. Eta saltzean joten dian ainian, berri ateratzen.
Gure jatetxen eukitzitugu, nire nahiaen bere oso lagun bada Paulo Azkue, eta itxasoan ateatako argazkikin iteituko oso kuadro politak, eta guk ere badazkau jatetxen jarri eta bai. Igual Arkinano art, jarri berko diogu, ezta? Bai. Artankuke, bai. Gente saldu iten du, Bai, ezta? Ateratzen dira azkenia, bai. Egia esan, eta gaina dotoretzen dute jatetxia, gero noiz benka ikutu berezi bat eman aldatzen gauzak, ezta? Bai. Etortzen da jendia, biratzea. Bai, Kuarota biratzen dugu. Eta artista nungoak dira, osenek iteitu... Ba, oingoa Lance deitzen da. Ez dut ezagutzen. Ez dezu ezagutzen pertsonaki bera. Ondo. Eta bertan, gero, esan dezun bezala, kalamarek mordo saltzen diala, pintxua, razioak eta hola, ere bai saltzen dira ezberdina, ezta? Kroketak, orai azpikonak, desente, bertan egindakoa dira. Zeona. Eta bestea patatak ere. Patatak ere. Irukotia. Brabak. Brabak, alioliak. Vale. Gure irukotia da. Irukotia. Kroketa, brabak eta kalamarrak. Onda, eta gero pintxo berezien bat, hola arrakastatxuena. Ba, arrautzara atetzen da, temperatura bajuan. Vale. Eta txipiroi plantxa. Nola prestatzen dezue temperatura bajoan lindako arrautza hori? Ze jartzen diozue? Ronar batera Bai. du. Eta egiten ditu egosi 62 gradutan, uste diela. Bai. Ordu erdi ezola. Runerra da temperatura basuan egosteko makina bat. Baina izan izan, gero, ze osagai gehiago botatzen. Bajuan eramaten du, eta gero ez dakit alineatzen dezu ze perretxikun batekin, edo... Pure patata pixkat. Pure patata pixkatekin, bale? Eta gaina egiten dugu urraiazpiko miga batzuk. Bale. Eta hola jartzen da. Eta beti... Urraiazpiko pixkat azian tostatutakoa Bai, hola. bai, labian indakoa, eta olio berde pixkat, perrixina, Ona. kolore emateko. Ze ona, ze ona. Asko ateatzen da. Bai, ez da, ez egia esan deten azez gauzak goxua den arrautza. Ai, ama. Digo esaten dute, arrautzak, olio askoa jarriko bazuen, hilabetian bat, egunian bat berren, egongo ginean palilloekin gorringoa jatzen. Japonesa bezala. Amore. Bueno, hementxe, aurreatu dugu, gure krema, hementxe dakau, fin. Molleja garbituta, geho zagarra garbituko dugu, betu, txitxirioak ingo ditugu laberatu. Bai, ingo dugu nada, betu. Hemen, jarriko dugu hementxe. A ber, hau garbitu berdiat. Bota horrea hor dauden osagaiak. Igual dana ez, bakoitzetik pixkat, Jokin? Bai, bazpare. Bai, bazpare. Hau ez da India, ez? Hau ez da India, oidek, ez dek India, eta bestela jendea gatzea ingoik, eta... Indian dana botako ziguan, ez da? Bai, osa... Espezia gehiago osagaia baino, ia, ez da? Bai, esatena da espezia zaporia. Ona. Ez dakizu arkumea dan, txerria dan, o... Ez dakizu ze jaten nahi zean askotan. Bueno, eta hemen txingo deuna, horiek, naztu, goiara batekin emango zi vuelta eta vuelta. Horrela, ze. Eta hemen dingo deuna da guain hemen ondo banatuta jarri, kurruskari ateatzeko. Horrela, ze. Bateko jarriak. Horro pixkat hemen. Eta hauek bai. Vale. Oso bereziak atatzen dira hauek, Kusiko zue. Atatzen dira kanpotikan kurruskari bezala, eta barruti xamurrak. Snack batzuk izango bazian bezala. Patata bezala. Bai, oidek. Bueno, hau labea, kurruskari gelditu arte. Eta bitartian jungo geha, leheno Donostin ibile gaituk, ire inguruan, eta guain zautzean jungo geha. Bertan dago jatetxe bat bikaina, gure txokoa. Eta ikusiko zuen ze gauza jarra induen. Bieira goxo batzuk. Oazen bertara. Haupa, Joseba, Josemari naiz, Zarauzkua, gure txokoa jatetxekua, zutan izautze geha, aspalditikan, baina, jendeari aurkezteko, hemen gaude. Atzekuan, arraizopa bat inginun, eta, oraingoan itxasoko gauzakin jarraituz, beira batzuk ingo ditugu. Ia gustatzen eskizun. Ja sukaldian gaude, eta orain gaurko errezeta preparatuko dugu. Izango diela beira batzuk, angula de monte batzukin, mendiko angulak edo saltza perretxikua, eta egingo diogu eskabetxe bat laranja eta azenarioarena. Erabiliko ditugun osagaiak izango dira laranja zukua, ospinea, mendiko angulak, baratxurila, azenarioa, tipula, beirak eta azkenengoz bukatzeko perlatxo batzuk olioak egindakoak eta piperrariak. Aurrengo pausa izango da eskabetxea egitea. Horretarako potxatuko dugu berdura eta botako diogu ospina eta laranja zukua. Gu ja 20 urte daramazkizkigu hemen, 2003an hasi ginen, aurten 20 urte bete ditugu, eta lehenko festatxo bat egin ginen, Ametsa Zailuz bertzolaria etorri zitzaigun, laguna da, askotan
gure etxera etortzen da, eta gero etorri zen beste talde bat, Trikitixa eta hola abesten dutenak, bide batez izena dutenak, eta kriston giroa jarri zuten, eta kriston ondo pasa ginen, eta jendea ere bai, jendea dantzan animatu zen, eta bueno, azkenean kriston giroa sortu zen. Aurrenengo pausua bukatu dugu, eskabetxea eginda dago, orain angulak prestatuko ditugu. Guk egiten dugu euskal sukaldaritza, eta gehien bat sasoiko gauzakin. Bale, bai nola neguan gauden, eta hau da perretxiku bat, neguko garaikua, pentsatu nuen, zerekin lagundu. Eta horren pentsatu nuen, eskabetxe bat eginez, bieira batzukin, bieira dela marisko batola gozoa bezala, eskabetxe zitriko batek oso ondo jungo zaiola, eta gero txantarera batzukin lagunduta, oso plater polit bat geratu gozala, eta preparatu ginen da egia esan, jendei asko gustatu zaio, eta asko eskatzen dute. Sasoiko produktu ez gain, parrilla asko erabiltzen dugu, batez ere arrainak eta haragiak egiteko, bai bisigua, rodabailua, lenguaua, marisko ere bai, abakandoa, langosta, eta berdura batzuk ere egite ditugu, esparraguak, eta batez ere txuletak. Eta azkau, Euskal Herriko txuletak, hemengo haragia, eta baita Galiziko behi famatu horien txuletak ere erabiltzen ditugu bai. Eta orain bukatzeko, azkeneko pausua izango iala, behirabek parrillan sukaldatu. Parrillak bai beti emate jo toke bat pixka eta ahumatua, ikatzana, egurrana. Lan egiten dugu kartakin, menu ez dakau, kartakin bakarrikan, eta generalian gure bezeruak gehienak hemengoa dira. Eta udaran asko dira bertakoaz gain, beraneante jendia, baina beraneantia ja zarautzen etxia gainenak eta zautzen gaituztenak. Osagai guztiak prest ditugu eta orain platera prestatuko dugu. Aurrengo gauza, eskabetxia, oskola gainean jartzea. Eta guri ardo munduare asko gustatzen zaigu. Eta orain dela gutxi egon nintzen Menorkan, bodega bat bisitatzen, eta oso gauza kurioso, porque Menorka da toki bat lurra oso gutxi da ona, harri asko daukaie. Orduan, zangak egiten dituzten makina batekin, harria pikatzen dute eta landarea hor jartzen dute. Eta oso ardo goxo egiten dute, torralben izena du. Eta bukatzeko piperrariak. Beno, hau da gaur egin dugun errezeta, espero dut zuen gustokoa izatea, eta probatu nahi badezute, zatozte, zarautzen, gure txokoa jatetxean gaude. Besterik gabe, eskumina, Joseba! Aupa, Pitu jauna, Jose Mari jauna, ze leku beharra dakaen, jateko, polita, xarmangarreia, beti atentzio beharra, kiston txuleta, kiston bertako arraiak, gio barazki sasoikuak, ondo, oso ondo jatea bertan. Zorionak eta horrela jarraitu, bigote. Bueno, eta gu gurian jarraituko dugu. Hemen dakau txitxirio kremaia, itxura hartzen, probatu dugu, eta gatzan puntuan jarri dugu, bikain. Hemen, indeuna da, txikitu moiejak, eta salteate du berditugu zagar pixkatekin. Baina hiri esango jat esplikatzeko, leheno esan de jolastekela beste joku batzutan, nahi pixka raro sonatu zegen. Aber kontatu jak pixka, ze joku, nola izena zilean? Guk asko jolazten gara Terraforming Mars ditzen den. Mantxo esan zen. Ingelesez, Terraforming Mars. Terraforming Mars, algo de tierra, no? Marte terraformatzen. Vale. Eta zertan datza zehazki joku horre? Horren karta dauzkazu, eta kartak jolastu barituzu. Baina karta, baraja normal bada? Ez, karta espezialak. Karta espezialak, bale. Beraien objektiboa da, Marteren kondizioak hobetzea. Vale. Eguneko 14 oxigenoa, behar dira eguneko ezak izan bat ur. Pizka da biara munian pentsatzen, Martea jun eta hau hobetzeko gubizializateko. Joko hau zutenean, bauka zentzu zientifiko bat. Bai. Temperaturiko bar da, 8 gradutara. Bai. Eta 8 graduatik, badaude landarea, badago oxigenoa, badago ur likidoa. Vale. Eta eguneko 14 oxigenoa da behar dena minimoa bizitzeko. Vale, eta hori ze pentsatzei hau, hemendikan zenbat urtea iritsiko gaituko hortara edo? Hori montan inoz ez. Montan inoz, vale. Eta orduan, joko urtan, nola jolasten dek, nola hobetzen dek Marteko planeta? Zein biharreko hobetzeko? Badago kasu rekurso desberdina, badago titanioa, azeroa, dirua, landareak, energia eta berua. Vale. Eta rekurso horiekin, da, karta jolasten jun, eta kombo pixka egiten. Hau lortzen tenean, hau lortuko, eta hau lortzen tenean, hau lortzen dut. Eta zu bakarrik zea, o talde kasoa, edo nola dijoa historia? Zenen kontra jolasten dezu, ze? Lagunekin. Lagunekin? Bai. Eta, adibes, Marte planeta hori zer da, lagun hoiena bakarrikan, o lagun askona, edo nola dijoa historia? Guztina, planeta da, badaude kasilla desberdinak, bai. eta bai landaria jartzen, iria jartzen, ura jartzen.
Vale. Eta horan dago, karrera pizkat nor jartzen ditun lehenago, leku honetan. Vale, eta oza, zure taldeakin zoaz, eta beste talde batzuk daudere bai Oida. inbaditzen, Marte esango genuen, o sortzen edo zein da. Bakoitza korporazioa da, korporazio ekonomiko bada. Vale, Eta bilatu dute dirua eta fama, vale. Marte terraformatzen. Ai, balaletxe. Eta hori nola elkarte zate? Lekun batean elkarte zate, otxian bakoitzak eta online zaudete jolazten edo nola egiten duk? Gu, egunen arabera, baten etxian, bestian, nire baukate txondoan txoko bat, Bai. mai batekin, ibiltzen dira. O beste lagunan etxian, o... Eta hori, ze lana bukatzeken dien area, gau esote zate, egunez, igandetan egeat litze zate, jaiegunetan. Jaiegunetan. Aldan guztietan. Vale. Eta adibidez, zer da lorpen handien egin dezuena, zer lortu dezue? Bat, esan gorko, jokua dira, azkenian. Vale, baina lortu ezue, Marten ja bizitzatia lasai eta egin dezue imperio bat edo zer sortu ezue. Partida bakoitzan lortzen dira. Bukatzen da, kondizioa bukatzen denean. Vale, osea, egunero hasten da partida berri bat? 2 orduko partida zaten dira. 2 orduko partida, vale. Oso, bai, esatu oso frikilla dala, baina eske gaur egun ja ez da infrikilla, no? Gaur egun hori gaztek asko erabiltzen dute, ez da? Bueno, justo mai jokuak ez, baina frikin guru guzti hori desente dago. Zartean sartuta, ja. Bai. Ja, guain egia esan, emateu frikia dala, ja pelotan jolasteuna, ez da? Bai. Gutxio ikuste da jendia pelotan jolasten frontoian, holako historikin baino. Eta adibidez, horiz nun ikasten dago? Zu jute zea taleko baten erakusten dizue jolasten edo nola iten da? Badaude dena desberdinak, Donostian badago bat, generazioan ikiz dena. Eta badaude jokuen salmentak, eta normalian baizaten igual. Jendea normalian oso iriki izaten da. Bai jokutan. Eto nahi gurekin etorri, nahi mazu, porkolastea. Vale, eta jendeak irikia da, eta zuek adibidez invitatzen dezu zuen txokoa jende berria eta hola? Normalian ez dugu ezagutzen, baina... Vale. Son joker, no baitek etorri nahi badu. Gu beti preso, jendeak ikolazteko. Zagarrau nahiko dalmatazekat, baina bueno, erdila berra aprotxedatzea jaten hemendik gorakua, bai, asaldan daka pixkat aukendeko jot, eta listo. Vale, eta adibidez, mai joku gehiago gustatzen zaizkizu edo, bueno, badakit waterpoloan ibiltze zehalaz. Ibiltzen nintzen, bai. Oan ja ez? Ez, ja behin sukaldaritzan sartuta, demora gutxi. Adixen teleferra naiz, baina. Bai, nahi oso mai jokutan ibilita horrela horren, ez da? Ez uretan, igeri egiten. Ondo. Eta nun ibiltze zinen waterpoloa? Waterpolo Donostia ditzen da. Bai, taldea, altzan dago, altzako porrekilo egian. Bai. Eta biltzu ginen, gaztetatik. Ondo, zenbat urtekin ibiltze zinen, zenbat urtekin hasi zinen? Amabi urtekin uste. Vale, eta zenbat urte arte hon zinen, ja kanpoa joan arte inguru arte, ba. Ogoi inguru arte. Edo kanpotik etor zinen ian ikastetikan, bueltatu zinen waterpoloa? Tuen izan bueltatu, ja. Ja, ez zinen bueltatu. Ja, behin droga utzen nuen, eta... Bai, Kirolana. Onda, kirolan droga utzi zendun alde batea, ezta? Ondo. Gero, Euskalen konterreare bai jutezea, ezta? Bai. Esplikatu jendia izer da noize aski. Bai da, beken izaten da ustaian. Bai. Izaten da, Europan ezagutzen da lan party bezala. Lan party. Bai. Vale. Eta jendea badoa bekera, bakoitza bere ordenadoriakin. Bai, zenba laguna adibidez? Aurreko ediziotan izan zidan, 4.000 eta piko. 4.000? Eta badago nahiko wifi danantzako iristeko edo? Ba, ezin dena daude lan moduan, koretatuta. Vale. Eta zeiten da bertan, zeiten da zehazki? Bakoitzan arabera. Friki mundan badaude gauza asko. Badago mostratzen dana, badago jolasten duna, badago elkartzen dana besteekin aktibade gauza egiteko. Plastilina konkurso bat, edo... Eta niten dia, beke egun hortan niten dia pastilinan konkursuak eta hola? Bai, izaten da. Eta jendia juten da mozorrotutare bai? Baitare. Eta zertaz mozorrotzen da jendia? Orokorrian japones kontuekin. Bai? Edo frikin gula... Nobitataz, edo gokutaz... Bueno, anime, gaur egun modan onden, animeak, badaude modan gaur egun... Animeak, zerrek hori? Oida, manga japonesa, baina animatua. Ah, vale. Telebiztan, bueno, interneten. Ai, ama, ni jarrin behar nago, que oso silvestria indan itxeok, gio, ino benteatzen. Baina nire semia asko ustean zeizkio gauza, egia esan, jarrin gona naiz zeatik manez da morratua, eta beti gustatzen zaio gauza horiekin ibiltzia, eta hola. Egia esan hori dator gaur, gurekin bat, eta hori ikusiko hemendik aurrea gehiago, ezta? Ze ona. Eta egun orteietan adibidez jendiak jokatzen du dirua, o bakarrik jolastea juten da area. Badaude lehiaketak. Beti egoten da, joku guztietan, lehiaketa badaude. Eta normalean, gehienek badukate premio ekonomikoa. Vale, eta hori igual lehiaketako egunak bantolatzen duna jartzen du premio horien... Bai, normalean bai. Vale, eta askoko izaten da, ekonomikoki asko irabazten da? Jokuen arabera. Joku famatuenak, Counter Strike, bai. Edo Street Fighter. Street Fighter zan peleana, no? Tekena, bai. Horako badukate premio de xente. Bai,
Eta bestia, gutxago, kamiseta bat, o... Vale. Besarkada bat. Besarkada, merchandising eta hori are bai, ez da? Ez da inerresa lortzeko kamiseta bat, Euskal Herriko. 4.000 pertsona balin badaude, ez dakit, lehiaketa baten, ez pentsatzen dago 1.000 pertsonan aurka, 1.000 daudenean ja zaila da horrena gelditzia beti. Bai. Bueno, 1.000 ez ezaten, Eta nondik etortzen da jende hori? Gehienak euskalduna dira, o kanpotik bai etortzen dira? Euskaldun desente, Espainiarakoak ere, eta badaude kanpotarak. Hanbestez dira, baina badaude ere. Ebakit entzun da hor, jendea loite unloa pasillotan, da ez dakiz, eta hori nola iten dezue? Hori ja derrigortua dago. Ja debekatu dute? Bai, bekeko pabelloa dago, jolasteko, eta beste oso bat, baloiteko, orduan jendea joten da koltsonekin, bai, koltsonetakin, kanpenekin. Parranda horre, bai, ez, ha? Jo, eta zurrungak, jende pila zurrungak ebiltzen da. Bai, Claro, egun guztia hor biziatzen esateana, no? Gero deskantzatu inbiar da, bai, ez da? Nomara egiten dena da, egun aldian. Egun zia, eta gauian jolastu. Hoi da, sortziak aldeola, lotara joan, aldan guztia lo egin, eta berriro hasi. Ai, ama. Zer gauza. Laguarengo egunean jazode, zombi tontal. Zombi. Ai, ama. Bueno, hemen ikusi zuen, mollejak sagarrakin salteatuta, bikain. Gero, hemen, a ber, txaulin detela, listo. Hauek hemen, martxan. Krema, hemen dakau ere bai, fina iragatzita dana. Inbiar deuna da, foa plantxati pasa. Eta hor zurrunkakin batea, hanka usaiak eta tirre usaiak, eta eokoek eharra, ez da? Baina aurte coronavirus kontuakin dutxak aldatu dituzte. Bai. Eta horan obrako dutxa dira. Obrako dutxak. Eta jendia ez da juten dutxatzea, ose. Azkeneko edizioa, mazeun kalentadore bat. Bai. Karo, 10 dutxantzako. Bai. Hora, nik uste lehenengo dutxatu zana, bai. Ondo. Urberoakin. Baina beste 4.000 eta eun, ja. Urotzakin, ja. Orduan, toallitak erosita. Toallitak erosita aurrea. Bueno, eta orduan han jendia. Ura esbaziok ez deka zerretzen, baina wifi falta baek, hori izorratzeik. Janaria eta wifiakin nahikoa da bizitzeko. Janaria eta wifiakin aurrea. Ze hona, Joder, egun baten jugo nintzen area, semiakin ikuste hango tinglaua eta, Gomendatzen da, Piston tinglau izango, ez da? Eguneko pasea badao. Bai, eguneko pasea da orduan. Ba, nibezit, ezke, aur txikientzako daude, jokuak, robot txikiak, aprobatzeko. Que semia goin zautzen jarri du eleku baten hor robotikana, eta ekuten da arratzaletan area, eta oso ondo pasatzeu, pila gustatzen zaio. Ba, gomendatu esan, eske, nola dian, telebista eta kamara eta konsolak eta pegauta gelditzea jaumiak bai, Denak. Denak, gure bai, ez da? Arrazoi dut. Bueno, hau, ikusten da, ja hartu dula itxura, hemen, ikusten da nola indadon, zanpatzen deunian bihatzakin, eta barruan, hotza daunian gogorra dao, hau gogorra dao. Eta ordu, ninterio zunean nola, eta barruan ja xamurra daunian, nahi du esan ja, prest dakaula. Hemen txe, sagarrak eta mollejak indadazkau, eta banoa ja platera datzea. Ingo etzuak itxali, hau alde batean, hau ere bai. Ingo jakenaek pixka perexilea pikatu, bale? Bai. Pixka gainetik botatzeko erabiliko jau, eta hau pikatzen baiak ezin hobe. Ni platera hartuko jat, hemen dikan. Eta bueno, urrengo, noiz dakazue urrengo kedada, o nola ditzen diozue? Lagunekin? Bai. Mai jokuta, aldanean, igual, atxaldian, igual. Gaur bertan? Akaso, hortzen badeu. Ai, ama. Ai, ama, manexi esaten mazio korri gatorreko, baina gaur seguru ez dakit eukiko gaur o kirolak, o eskubaloia, o futbola, oso zeukiko ikarreke bai. Azte burutan ibiltzen gara pixka libreago. A ber, deituko jat, Jokin, deituko jat. Deitu. Emango jat, manex, ikusiko garea junda, ez tegateako handikan geho. Bueno, ingo deuna da, hemen, foak ikuste zuen koipe desente soltatz askatzen dula, ingo deu soberan dakanak endu, horrela xe, vale, hemen foatxo bat erdin, nia, earki, vale, gero ingo deunare bai, hartu, koiaratxo bat, gero ingo deuna da hemen jarri, usketa batzu zagarranak, usketa batzu mollejanak, horrela xe, eharra platera indiuna, elkarrekin gaur. Itxura naduka? Itxura eharra. Gat, bat, vale. Eta guain, labi handakaun kurruskaria gateako ditut. Gainetik jarri, eta peresi pixkat. Eta indiu gaurkoa, indiu. Aitu, hemen txerazkau. Moren, itaxaman jarri da, baina betu, dantzan daude. Zera, ondo. Usai hona, eta esan dakua. Kanpotik kurruskari eta barrutik xamurrak. Vale, ingo deuna da. Hartu,
Ni uste behitu, hemendik jarriko jotela horrela. Olitatxo batzuk. Vale? Olio virgin tanto bat. Horrela xe. Gatza, eskama pixkat. Txiki. Eta amaitzeko historia, berde pixkat. Eta hau, eurila izango bazan bezala. Belaxe. Bueno, jaunak, eskerrik asko horri izateatik. Jokin, eskerrik asko hiri honea etortzeatik. Jarraitu zatzuek kobak hartan kuken janari gozari eta afari harrak ematen. Eta gu hemen jarraituko jau kosinatzen. Eskerrik asko. Naeken arte. Agur lagunak. Ondo pasat ataldian. Gu hor goaz. Tak.